Hemen pantailaren bestaldean Nerea Iglesias Lili daukagu, Flandriatik zuzenean, kaixo Nerea, ze moduz? Kaixo, Txabi, menos ondo, justo orain kasko izeneko toki batean, Mhm, audiovisualak esperimentatzeko espazio bat dena. mhm. Bai, elkarrizketa hau egiteko izan da apur bat komplikatuaz, nolabait izan duzu nahiko ordutegi, bueno, ez dakit zurruna edo, bueno, nahiko betea, ez? Tarte bat topatzea zaila izan da. Nolako izaten ari da, ba, aste hartetik edo darabilzune esperientzia? Imaginatzen du nahiko intentsoa, ez? Bai, osea, egunero azkenean hoteleko jolean goizeko 9:00 juntatzen gara eragile guztiak, eta egunari ekiten diogu, eta normalean goizean eman izan dugu, goizean bizitatu bi espazio, eta ondoren bazkaldu izan dugu, eta arratsaldean gehiago networking espazioak espaziotan egon gara, baina hori agenda bueno, agenda lepos, osea, tranquil egoteko edo hortik ibiltzeko denbora gitzirekin, orduan egitaragoa egondera bat fokalizatuta, ezagutzera, eta ia esan da egun batzuk bastante, hori azkenean nekatuta bukatzen duzu, baina era berean zoragarria da hainbeste espazio batzuk instituzionalagoak, beste batzuk alternatiboagoak ezagutzeko aukera izatea. Osa, gero informazioa joango da reposatzen eta bere tokian jartzen. Mhm. Orduen hori, bai. Vale, kokatzeko agian apur bat ez dakiena, ez dakienari zertara joan zaren ez, Flandriara, joan zarete ez banago 15 eragile edo Euskal Herriko 15 kultura eragiletako ordezkariak edo, zu faktoriaren izenean, faktoriaren kultur sorkuntza lantaldearen ordezko gisa joan zara bertara, eta asmoa bada ez, bertako esperientzien berri jasotzea eta gero balizko elkarlan espazioak sortzea, ez? Apur bat. Bai, hori da, bada denbora bat ja, Flandriako, nolabaiteko flamenko instituzioek, Eusko Jaurlaritzarekin paktu bat egin zutela elkarlana bideratzeko azkenean antzekotasunak igartzen zirelako hizkuntza dela eta nahi zutelako nolabaiteko elkarlan bat bideratzea. Orduen, nolabait elkarlan hori bideratzeko edo sinatu zuten akordio eta konbenio horreri forma emateko, adibidez horren islada edo hori materializatzeko nahia planteatu duten kulturtopaketa hauek dira. Orduen, kulturtopaketan esan dozun bezala 15 eragile goaz Euskal Herritik, batzuk ni bezala errepresentatzen dituzte nolaiteko adibidez ADE, dantza elkartea, edo arte kale, kaleko arteen elkartea, baino beste pertsona batzuk errepresentatzen dute beraien buru, hau da, pertsona sortzaileak dira. Eta orduen pizkatasmoa da, hemen joatea egitura eta espazio ezberdinak ezagutzea, eta bakoitza gatozen ideietatik nolabait jendearekin hitz egin eta ulertu nola funtzionatzen duten gauzak, eta hortik bakoitza daukagun ideiarekin elkarlan proiektuak egiteko aukera baloratu, ez? Orduan da pizkat hori, elkartu, espazioak ezagutu, eta gero solasaldiak egiteko tartea, solasten tartea eman, aztertzeko aberse proiektu egin daitezke, edo ze puntu komunak dauden eragileen artean, eta bai asmoa dela 2022-2023an zehar ondoren garatu nola baiteko elkarlan txiki bat, hemengo eragile artista batekin edo dena dela. Aipatu duzu, badaudela antzekotasun batzuk bertako eta Euskal Herriko egoeraren inguruan, ez? Hizkuntzaren egoera, ez? Tartean, ze ezberdintasun eta ze berdintasun somatu dituzu Euskal Herriko eta Flandriako egoeren artean. Eta batez ere, ez? Kultur sorkuntzari dagokionez edo kultura azpiegitura edo proiektuei dagokionez, ze gauza edo ze esperientzia ekarriko zenituzke Flandriatik Euskal Herrira?
A ber, alde batetik, bai konturatzen eri naiz, eta flamenkoa, euskara bezala hizkuntze minorizatu bat da, baina hemen hizkuntze hegemoniko bat da. Orduan, beraiek hizkuntzarekiko duten lotura, ez dauka zer ikusirik gu daukagunarekin, ez? Guk zaintzen egon bar gara gure hizkuntza, edo horretan jarduten dugu, daukagun errealidadeagatik, baina eurek askotan ez daude puntu horretan, ez? Beraien hizkuntza hegemonikoa delako esan dudan bezala, eta ez daude puntu baten, nahi zuzen ere hizkuntza inklusiorako erreminta baten erabat, ez? Azkenean, une horretan daude hori hizkuntzari dagokionez. Ze oso importantea da kokatzea puntu hori perspektiba ezberdinetan kokatzen gara, ez? Zuke, ezten zara euskaraz hitz egiten, eta nola zelako esfortzuak egin behar diren, eta normalizazioan, eta, beraiek beste realidad baten bizi dira zentzu horretan. Eta, bigarrena zan... Bai, kultur sorkuntzari begira, azpiegitura edo ze kontu proiektu daude, edo ze egiteko modu, hona ekarri daitezkenak. Bada pasada bat, porque egon gara Bruselasen, Ganten, eta gaur Lobainan gaude, eta da pasada bat oroar, estatu flamenkoak zenbat diru inbertitzen duen instituzio formalagoetan eta alternatiboagoetan baita ere, proiektuak aurrera garatzeko. Orduan, ezberdintasun itzela dago, hemen kultura toki bat daukalako, eta dituztelako baliabide pila bat, eta oso struktura oso ezberdinak dituzte garatu alizateko proiektuak, ez? Adibidez atzo, joan ginen, daukat hemen aurrian, Biljokera, eta Biljoka da, toki, da kampus bat, eta daude dalkargune bat, non musika ikastezakezun diseinu audiovisualak, bertan dago musik theater, hau da, musika kontzertuak eta barregiteko espazioa, anatomical center, zegoen gune bat adibidez, dana batuta espazio ezberdinekin. Batez be goraipatuko nuke dituzten estrukturak eta baliabideak aurrera ateratzeko bizitza kulturala eta sorkuntza. Kulturak dauka bere tokia, oro arkitektonikoki ere dana industria, natura eta toki zabal eta hundietako kombinazio batekin egina dago. Gauza guztia oso zainduta, orduan hori zulertzen dute zer dan kultura eta kulturaren garapenarentzat beharrezkoak diren egiturentzat dirua eta baliabideak ipintzen dituzte. Eta hori da hain zuzen ere ezberdintasun itzela gure errealidadearekin nan, ez? Oraindik ez gaudela puntu honetan, hemen sortzaileak baituzte segituan baliabideak eta han askotan borroka situazioan aurkitzen gara, ez? Orduan sortzera baino, dedikatu behar gara borrokatzera. Eta hemen badituzte zerturretan estruktura oso solidoak, eta baita ere ikasten eta zer ekartzerekin hildora, ikusi ondo ze laguntza europea resistitzen diren, eta hortik aber zer eginik dagoen, gure egitura betzeko, eta bestera baten planteatzeko, igual. Baina, orain ebilo utatzen, nola, brainstormi batean, Bai. Beno, berez izaten ari da oso esperientzia laburra, baina intentzoa, aste artean joan zineten, larun bat honetan itzuli egiten zarete, baina, gero proiektuak ere badauka, jarraipen bat edo, nola aurreikusten dituzu egun hauek, berez bihar zarete itzultzekoa, baina, zer geratzen zaizue bidaitik, eta gero, ze jarraipen izango du proiektuak hemendik aurrera bidai honetatik arago? Vale, aipatu behar dut gauza bat ere, topaketa oso polita dela, ez bakarrik Flandreko eragileak ezagutzagatik, baizik eta Euskal Herriko eragileak ezagutzeagatik baitare. Ze gure artean bakoitza oso proposamen ezberdina daukagu, eta gure artean ezagutzeko aukera aukera hori zabaltzen ari da, baita ere, eta zentzurretan oso polita, ze bidaiatzen duzunen temporalidadea bizitzaren denboraren bizipena erabat ezberdina da, eta ematen du pertsona batzuk ezagutzen dituela betianik, eta dula pilagun ezagutu nituen, hori bere izitasun bezala.
Eta gero, zer geratzen zaizgu, orain gaude kaskon jaten, Adivisual Experimental Center honetan, eta, bueno, jaten ari gara ere artista batek sortutako reseta kulinario batzuk, ez orain nukatzen dudanean jarraituko dut jaten, zerbait geratzen baldin bazait. Eta arratzaldean bizitatu behar dugu Estuk, Giar eta Zirklabo. Direla, Zirklabo da eskola experimental bat, zirku eskola experimental bat. Zentzu horretan adibidez, ze imaginari duguan zirkuaren inguruan ez, eta hemen daukate zirkua lantzeko eskola laborategi experimental bat. Eta gero gauean, goaz, daukagu networking saiotzo bat, eta gero goaz performance batera. Drumin bai Rosas, velodromoan. Haumenez velodromoa da toki karagarria, eta horrela bukatuko da bidaia. Eta, galdetu diazu nola eman jarraipena, jarraipena izango da, hemengo, deialdi hau da, edo egiten da, Instituto Etxepareak eta Flandriako Arte Institutuak kolaboratuz, bale? Orduan, Flandriako Arte Institutokoak nolabait, daukate parte bat bere lanean dela aholkulariak izan, hau da, berain lurraldean existitzen diren baliabideak eta proiektuak jendearen esku jartzea. Orduan, gure proiektuaren berezitasunagatik ez da irraza topatzea, nik nahi duen topatu antzeko proiektu bat hemen. Hizkuntzaren garapen ere bai ezberdina da, esan dudanez. Eta orduan, egingo dugun lanketa izango da, Arte Institutuarekin harremanetan jarraitu, eta ea momenturen batean eureka bat egiten duten, eta ea topatzen duten gure antzeko proiektu bat hemen, hori alde batetik. Eta gero bestetik aurreko gunean, kolektibo oso interesgarri batekin, aritu nintzen hitz egiten, eta orduan pixkat, beraiekin jarraitu solasten, eta beharre momenturen baten elkarlan bat bideratzeko aukera dagoen, baloratu. Orduan pixkat informazioa aterrizatu, informazioa antolatu, nola baita, baiarako jendearen esku jartzea, hemen dauden sorkuntza residentzia aukerak, oso aukera interesgarriak daude, eta era berean, pieza ezberdinei forma emoten, eta ezagututa egindako esperientziarekin, nola bideratu daiteken proiektu sume eta txiki elkarlanean. Gure nolakotasunetik ez. Horrekin geratu egiten gara, orduan, Nerea, eskerrik asko, tarte hau hartzeagatik, aldere irantzuteagatik, eta asko ikasi eta gozatu geratzen zizune tarte honetan. Bai, mi eskertzai, mi eskert honengatik, pixkat erotu zaitut topatzeko tartea komunikatzeko, eta, besterik gabe mila esker, eta hori kriston aukera izaten ari dela ona etortzea, mi esker faktoriari ere, eta proiektuari, eta horixe, laster arte, besterik gabe, mi esker.